Oso ondo? Venga, berriro, a ver. Oso ondo! A ver, orain, Zeiane, venga. Venga, Zeiane, a ver, jo. Soinu desberdina daukate. Ur gehiago edo gutxiago daukatelako. Echaren el ¿vale? Mira, Iraia. Oba, soinu desberdina daukate. Aha. Musika egin duzu, Iraia. Markel. Etxean egiten duzu. Oso ondo, Marke. Venga, etorri musika egitera, Marke. Beitu. Musika egingo duzu, sabe, Venga. Jarraitu. Oso ondo, Marke. Orain erlantzeri, pasako diozu, erlantzeri. Venga, egin duzu musika? Venga. Zein da altua? Zein da soinu altuena? Altuena zein da? Zein da gehien gustatzen zaizuna? Ze kolorekoa? Ze koloreko soinua? A ver, jo berriro. Zein da gehien gustatzen? Ze kolorekoa? Laraina? Bai? Vale. Venga, Eki. Zure txanda. Zori jotzen, soinu egiten, musik egiten. Zein da gehien gustatzen zaizun soinua? Dunia. Zein dauka soinu gehiago? Zeinek dauka soinu gehiago, Eder? Zeinek honek? A ver, jo berriro. Besteak? Zein da soinu gehiago daukan? Horia? Dunia, zure txanda. Bai? Kortzu erori zaio. Bai. Zer da berdina? Kolorea? Bai, berdinak dira? Zein da gehien gustatzen zaizun soinua? Zein da gehien gustatzen zaizuna? Berdinak dira? Bai? Jo berriro ja? Zein da altuena? Soinurik altuena? Hori da? A ber, jo berriro? Guztietan? Zein da gehien gustatzen zaizuna? Laranjarena. Nora, zure txanda.
Zabe. Zein da gehien gustatu zaizuna? Soinua. Horiarena? Non dago ur gehiago? Non dago ur gehien? Bai. Non dago ur asko? Zei kolorekoa da asko? Urdina? Eta laranja asko da? Asko dago laranja? Bai, eta gutxi?